Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko katedraren maiz egiten diren galderak. Hau Amjak Asim dugu, Baiau Laut herriko kidea. Munduan ezagunak dira, itsasoko nomadak gisa, itsasoan bertan bizi baitira. Hain zuzen ere, Filipinak, Indonesia, Malaisia eta Bruneiko itsasertzetan. Eta alaxe bizitzen daramazate 1000 urte baino gehiago. Ziur honezkero galdera bat sortu zaizula. Itxaron pixka bat nola itsasoan bizi direla. Jabetu zaitezen, herri honetako umeek igerian ikasten dute ibiltzen hasi baino lehenago. Baina hori ez da harrigarriena. Izan ere, Baiau Lautarrak 10 metroraino ere murgildu daitezke urazpian inolako laguntzarik gabe. Eta orain beste hori jakin nahiko duzu. Egon, baina nola da hori posible? Urazpian murgiltzen garenean, urperatze erreflexua jasaten dugu. Bihotz maiztasuna jaitsi egiten da eta odolodi periferikoak ixten. Gainera, barea uzkurtu egiten da eta barruan dauzkan globulu gorri oxigenatuak odolera isurtzen ditu. Baiau Lautarrek mutazio bat dute PDE10A genean. Eta horri esker dute, asma dezakezu? Bai, barea handiagoa. Zureak 110 zentimetro kubikoko volumena du gutxi gora bera. Ambiarenak aldiz, 170 eta 280 zentimetro kubiko bitartean ditu. Bistan denez, gizakiok benetan harrigarriak gara.